Sufriz Maracas talde frantziarrak kontzertua eskainiko du ostiralean Miarritzen. Afrikako eta Latinoamerikako soinuak poesia eta konpromiso sozialarekin nahasten dituzte. Beraiekin batera, Zetra bikoak rapa eta improvisazioa hainbat instrumenturekin uztartuko ditu. Osa eta Mujika konpainiaren lana dantza ikuskizunak lan kultura modernoaren alde ilunari begiratzen dio. Arrakasta eta estatusaren obsesioak gure bizitzetan eta harremanetan nola eragiten duen erakusten du. Bost dantzarik lanaren eta pasioaren arteko tentsioa erakutsiko dute, aukeren eta sakrifizioen arteko gatazka agerian utziz. ¿Alguien ha dicho desearía desear más? Y usted que desea antzeslana, bihar iritsiko da Gasteizera. Egungo desio neurrigabeak umorearen eta poesiaren bidez esploratzen ditu. Fantasiaren eta gauza materialen arteko jokoan, bi emakumek bidaia bitxi eta zirkular batean murgilduko dituzte ikusleak. Donostiako giza eskubideen zinemaldiaren 23. edizioa bihar hasiko da Palestine 36 filmaren proiekzioarekin. EITBek Euskal Film labur onenaren saria emango du. Izendatuen artean besteak beste, Bea Lemaren El Cuerpo de Cristo animazioa eta Helene Mengiuren 21 dokumentala daude. Paseo bat ematen ari nintzela, emakume heldu batek amari galdetu zion ea ni bere alaba oten nintzen. BLV Art jaialdiak antzerki, dantza, performance eta ikusentzunezko ekimenen bidez sorkuntza artistikoko formatu berriak erakusten ditu. Igandean amaituko da Alucinasons instalazio kontzertuarekin. Musika elektronikoa, stand-upa eta abesti kostumbristak nahastuz, pertsonaia baten bizipen burutsu eta umoretsuak erakusten ditu. Kulturplanik onenak EITBren eskutik.